Kaixo lagunak, kaixo politak. Beitu, gaur pentsatu dut zuei ipuintxo hau kontatzea. Non dago? Guau. Txakurtxoa. Ia, txakurrak topatu behar ditugu. Ia, ze animalitxo dekogu hemen. Aiba, mokoa dauka. Bi hankatxo eta egoak ditu. Ze animalitxo da? Kuakua egiten du. Badakizu, ahatetxoa, bai. Patxi deitzen da. Eta patxiren txakurtxoa izkutatu egin da. Non izkutatu ote da? Berari asko gustatzen zaio uretan plisti-plasta ibiltzea. Begiratuko dugu ontzi honetan, more honetan ia dagoen? Ia, begiratuko dugu? Ara, sorpresa! Hemen dago Muxu, uretan jolasten. Kaixo Muxu! Guau! Ia, bagoaz aurrera. Beste animalitxo bat aurkitu dugu. Berdea da, hago zabala dauka. Badakizu zein dan? Bai, igeltxo bat da, Xaki. Eta Xakiren txakurtxoari asko gustatzen zaio korrika ibiltzea. Non sartuko zan? Begiratuko dugu loret hauen atzean? Loretxoaren atzean, ia? Ia, begiratuko dugu. Aiba, Lur! Sorpresa, hemen dago Lur! Zen iletxua den Lur! Ile marroia dauka, ze gozoa. Eta bustana laburra dauka. Eta belarriak? Luzeak. Eta goan, zer dauka? Makiltxorekin jolasten ari da. Korrika egiten. Ze ondo! Guau! Jarraitu jolasten, Lur. Aurrera goaz eta beste laguntxo bat aurkitu dugu. Ardi bat da! Zelan egiten dute ardiak? Kiskur da. Eta bere txakurrari? Bere txakurra oso bihurria da. Non sartuta egongo da bere txakurra? Karretian sartuta egongo da, izkutatuta egongo da, Txuri? Begiratuko dugu? Txuri, hor zaude? A ber, bai, hor agertu da Txuri! Kaixo Txuri, aurkitu zaitugu, egon zara karretian barruan sartuta. Behitu zelan izkutatzen da. Bai, agur, kaixo! Eta erditxoa pospozik ipini da. Ze ondo pasatzen duen. Aiba, beste laguntxo bat daukagu hemen. Animali bat da. Zein da? Ze animali da? Zalditxo bat da. Egiten du. Eta bere txakurrari asko gustatzen zaio salto egitea. Eta nondik ibiliko da salto egiten bere txakurtxoa? Agian horma honen aste atzean dago. A ber. Hortze, salto, sorpresa, xup! Pintxo salto egiten, xup! Zelako salto handiak egiten dituen pintxok, Pintxo gure laguna bezala. Pintxo, zuri beltza data. Ez du koska egiten, eta salto egiten du. Ze ondo! Eta orain, zer gertatu da? Gure laguntxo guztiak bildu dira.
Zeri begira daude? Eta txakurtxoak non daude? Guztiak izkutatu egin dira. Entzuten da zaunkaka dabizela, non daude izkutatuta? Etxolaren barruan begiratuko dugu ia, hor izkutatu diren. A ber, sartuko gara etxolan. Bai, hor daude, sorpresa! Hemen daude gure laguntxo guztiak. Beitu lurren bustana zela mugitzen den. Posposik dago lur. Oso ondo. Eta ia, aurkitu zaituztegu. Non dago Pintxo? Hemen, ia ezagutzen dituzuen. Non dago Lur? Hemen, posposik. Eta Txuri, non dago? Ai, hor dago izkutatuta, bera bihurria da, eta oso azkar izkutatzen da. Eta azkenik, Muxu! Uretan jolastea gustatzen zaionari. Aurkitu zaituztegu, ze ondo pasatzen duzuen, jolasten. Agur laguntxoak! Agur laguntxoak! Eta hala bazan edo ez bazan, sar dadila kalabazan. Eta atera dadila Zamudioko plazan. Agur!